Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure hitzak janariturik eta garizumaren zentzu kristauak argiturik eskatzen dizugu jauna gure penitentziak zure aurrean otoitz bilakatu daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Horrela hitz egin zion Moisesek herriari. Orain Israel entzun, erakusten dizkizuedan lege eta erabakiak eta bete. Hola biziko zerate, eta jaunak zuen arbasoen jangoikoak emango dizuen lurraldean sartuko zerate eta haren jabe egingo. Begira, jaunak nire jangoikoak niri agindutako lege eta erabakiak erakusten dizkizuet, jabetzan hartzera zoazten lurraldean bete ditzazuen. Gorde itzazue eta bete, horrek jakintsu eta buru argi egingo zaituzteta herrien aurrean. Lege hauen berri izatean esango dute, bai herri jakintsu eta buru argia den herri hau. Izan ere, baote da herri handirik bere jangoikoak hain gertu dituenik, guk jauna gure jangoikoa hor degun bezala. Dei egiten diogun bakoitzean. Baote da herri handirik gaurnik adierazten dizkizuedan irakaspen hauek betetzen eta olako lege eta erabaki zuzenak dituztenik. Baina kontuz, ez ahaztu gero, zure begiez ikusi dituzunak, ez urrundu zure oroimenetik zure bizitza osoan, irakatsi zure seme alaba eta zure bilobei. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik aintzat zuri jauna. Garai hartan honela esan zien Jesusek bere ikasleei. Ez uste izan Moisesen legea edo profeten esanak huts bihurtzera etorria naizenik. Ez naiz huts bihurtzera etorri, beren betera eramatera baizik. Zeren eta benetan diozuet, zerulurrek dirauten bitartean, legearen hitz batek edo zeinurik txikienak ere ez du baliorik galduko dena bete arte. Beraz, agindurik txikienetako bat hausten edota hausten irakasten duena txikien bezala hartuko du jainkoak bere erreinuan. Betetzen edota betetzen irakasten duena ordea, haunditzat hartuko du jangoikoak bere erreinuan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bitz bakarra, gaurko irakurgaien harira, Garizumako garai honetan, esan genezake guretzako janaririk
beharrezkoenetako bat dugu Jaungoikoaren hitza. Egia da, etxean zaudetenak jaunaren gorputza hartzeko aukerarik ez daukazuela, baino bai Jaungoikoaren hitzaren bidez janaritzeko, elikatzeko Jaungoikoaren hitza entzun eta gure bizia esan genezake bilakatzeko bezala aukera hori badegu. Naiz da etxean egon eta gure liturgiak aipatzen digu baditugula bi mai, Eukaristiaren maila eta hitzaren maila. Horregatik Jaungoikoaren hitza guretzako janaria da. Eta gaurkoan batez ere errealitate bat agertzen zaigu, legea. Israelentzako legea zen altxorrik handiena. Beste inguruko herriak baino askozaz ere handiagoa egiten zuena. Ez Egiptok, ez Babiloniak, ez Asiriak, ez Greziak, ez Erromak ez zeukaten jakinduri hori. Naiz eta herri txikia izan, naiz eta herri askozaz ere pobreagoa izan, naiz eta herri askozaz ere ahulagoa izan, Jaungoikoak emandako lege hori bai zeukan. Eta horrek ematen zion Israel herriari halako handitasuna, bere txikitasunean ere. Horregatik herriak estimatzen zuen biziki legea eta arrazoi guztiz. Eta Jesusi kontran egiten zioten esanez berak hausten zuela Moisesen legea. Hau Moisesen legearen kontra ari da. Legea hausten ari da. Eta Jesusek demostratzen zien ezetz. Betetasuna, osotasuna ematera etorria zela. Horregatik berak ulertzen du Moisesen legea askozaz ere modu sakonagoan, egiazkoagoan. Eta batez ere bi modutan esango nuke. Lehenengoa, arau guztiek ez daukate balio berbera. Arau batzuk, beste batzuk baino importanteagoa baitira. Eta Jesusek hori erakutsi nahi die. Garai hartan, jende asko eta batez ere farisearrak literalismoan geldituta zeuden. Eta araurik txikienai, handienai baino garrantzi handiagoa ematen zioten. Eta Jesusek erakusten digu aurrenekoa dela maitasuna, Jaungoikoa eta lagunurkoa maitatzea. Eta hortik aurrera besteak daudela, baino ez danak maila berean. Eta bestetik Jesusek erakusten digu askotan literalki ulertzea legea, legearen kontra izan daitekela. Legea ulertu behar degula bere esanahi sakonarekin, bere helburua kontutan izanez. Eta bestela ez degula behar bezala ulertzen legea. Horregatik Jesusek demostratzen die, eta horrek ere amorrazio ematen zien garai hartako farisearrei, berak benetan kunplitzen zuela Moisesen legea. Eta horixe da Jesusek erakutsi nahi izan ziguna. Eskatzen diogu Jaungoikoari batez ere etxean zaudeten guztien alde indarra emateko, gaixorik dauden guztiei osasuna lehenbailen sendatu, pandemia hau pastu dadila lehenbailen eskatzen diogu baita ere Jaungoikoari guztien intentzioengatik eman dezaigula indarra, eman dezaigula fedea. Eska dezaiogun jaunari entzun arren jauna. Damudek jauna, bihotz guztitik, zu nahi gabetu izana, ez gehiago pekaturikan ene Jaungoiko lastana. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Doai hauek eskaintzean jauna, onartu zure herriaren otoitza eta zaindu ezazu gaitz guztietatik. Zure misterioak ospatzen dituztena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin.
eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu jangoiko alguztidun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena, zeru eta lurrak goresten dute, goresten zure ahalmena, osana zuri zeru goietan, osana ta gora alpena, bede inkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure heriotza degua itortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzailerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Harritzazun zure aurpegiaren argitan. Gogoan izan meza honetako intentzioak. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia,
barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, eta ez guten tal diren aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta istuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu, erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esmada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Eskua eman gabe, horako keinu txiki batekin. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren utzak zaindu nazala betiko bizirako. Egin dezagun otoitz. Santu egin gaitzazu jauna, zerutik hartutako ogi honen bidez. Modu honetan, gure akatsetatik libratuta, zure betiereko aginduak iris dizagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela jainko guzialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Aingeru batek Mariari dio graziaz betea, jangoiko haren semeari emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak guk ere esaten ditugu.